Bazterrak 2014 urtean sortu zen, lehenengo aldiz Orion genuen festivala, eta momentu horretan batu ginean musikaren inguruan inkietude ezberdinak genezkan pertsonak, eta helburu nagusi batekin genuen festival hori izan. Euskal Herrian zegoen musika azaleratu gabeko hori, underground deitzen dugun musika hori, festival batean holtza gainera eraman, eta pixka bat erakutsi hemen txoko ezberdinetan dagoen musika, kalitatea eta euskeraz sortutako musika. Hori da pixka bat non sortu zen, noiz sortu zen, eta egia esan festival hori eginta gero, gure Bazterrak ekimena ez zen festival baten gelditu. Egin genituen milaka gauza, egia esan, helburu berdinarekin. Kontzertu txiki asko, kontzertu handi batzuk baita ere, hasi ginean Benito Lertxundirekin lanean baita ere ez, orduan, esparru ezberdinak landu genituen, eta festivala zehazki 4 aldiz errepikatu genuen ez. Toki ezberdinetan, Orion hasi ginean, Albaola itsas faktorian egin genuen beste urte batean, Convent Gardenen, baita ere Donostin, eta aurten da 5. edizioa. Historia pixkat xelebria da, ez? Elkar ezagutu genuen lan kontu batzun bueltan elkar ezagutu genuen, eta hitzeite genuen horietan asko hausnartze genuen, ez? Pixkat bai zeztuko panorama musikalan inguruan, eta bakoitzak pentsatzezunan inguruan, kontzertuan inguruan, eszenatokiak nola betetzeian, zeinek betetzeitun, ez? Eta pixkat hortik antiraka hasi ginen, eta erretentzun proposamenak ez dakit oso ondo nola izan zen, bombera da hau, esatiana, bakau festibat antolatzia, pixkat oinarri bezala, ez, genero irizpide batzuk jarrita. Ta nun ingo deu festival hori. Zestua toki hona da, musikalki oso aberatza da herri bada, baina aldi berian musiko hiedanak orokorrian gizonezkoak diela esatea ausartuko naiz, ez? Eta, realitatea da. Ez da, pixkat horri buelta bat emate aldea, plantea genuen zestua nitia, eta erabaki genuen genero irizpideak oinarri hartzia, pixkat ikusita eszenatokiak orokorrian gizonak hartzeituela, eta gizon hori gaina papel jakin batzuk betetzeituela, eta emakumeak hartzeituen papelak zein dian ikusita, nahi genuen talde bakoitzean gutxienez emakumezko bat egotia, eta lortu dugu helburu hori etorrikoian taldeakin. Gainera, nik uste baita aipatu behar dela gure Bazterrak festivala lehen aipatu den helburu horrekin egin zela, baina inoiz ez konstienteki ez da izan festival feminista bat, ez? Eta orduan uste dut, aurrera pauso hori baita festivalak behartzu dela, nik uste dut musikaren industriako esparru guztietan behar dela. Azken finean helburu esan emakumea ikusgarritasuna ematia. Eszenatokian emango zaio, baina gure Bazterraken ordezkaritzan ointxe gu bilo gaude, honen antolakuntzan, eta pixkat hori ere bai azaleratzea nahi dugu, ikustia emakumeak gaudela festival baten antolakuntzan hasieratik bukaeraino. Naiz gero Bolondrez talde bate ongoan eta hor danetikan egongo goen, ze azkenian danon laguntza berdeu. Aurtengo festivala azaroak 5ean egingo da Zestako plazan, 7 aurrera hasiko da ekitaldia eta kartela 4 taldez osatuta. J. Martina, Neumak, Merina Gris eta Grises. Sarrerak salgai entradiumen daude eta baita ere Zeztuko turismo bulegoan edukiko dituzue, así que animau.